Ez dago inon idatzita, baina uste dut euskaltzale guztiok egin dugune irakurketa bera. Euskara berriz bidegurutze batean da, eta gauden bezala jarraitzeak atzera egitea izango da. Euskara jalgiadik kanpora idatzi zuen Bernat Etxeparek Linguaren Baskoun Privitae liburu hartan, euskararen lehen liburuan. Berak oso argi zuen hasieratikan, euskarak biziren nahi balin bazuen, etxetikan mundure egin behar zuela jauzi. Eta horretarako aurkezten dizuegu jalgiari dokumentala. Bertan, euskarak egun dituen erronkak jarriko ditugu ordigunean, eta hori lortzeko bihotza eta burua uztartu beharko ditugu. Zoritxarrez, euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuaren azken hamarkadetako susperraldia eten dela erakusten duten zantzuak nabarmenak dira. Aekan argi daukagu hamarkada honetan egiten ditugunak edo okerrago egiten ez ditugunak euskararen etorkizuna markatuko dutela. Dokumental honek azken finean aukera emango digu euskararen inguruan hausnartzeko eta eragiteko. Euskara hizkuntza ofiziala! Euskara hizkuntza ofiziala! Eta eskatu genuen zuzendaritzari egin zezaten euskaraz azterketa hori. Korrika bada herri honen bihotzaren isla. Badu zerbait irriz eta negarrez jartzen gaituena aldi berean. Hunkidura eta emozioa sortzen diguna. Eta nola ez, euskararekiko afektua eta atxikimendua sortzen dituena. Korrika hori baino gehiago ere bada, herri honen nortasunean eragiten du, eraikuntzan eta horretan ere aletxoa jarri nahi dugu. Film hau aurrera ateratzeko crowdfunding kanpaina jarri dugu martxan. Euskarak arnasa behar du, bizitzeko eta aurrera egiteko. Filmak Aekaren babesa dauka, orain zurea behar dugu.